Bakea herri mailatik sendotzen laguntzea, hori da Baketik Fundazioak gaur aurkeztu duen proposamenaren helburu nagusia. Bizikidetza bermatzea da xedea eta hori erantzukizun politiko eta soziala izateaz gain ardura pertsonala ere badela gogorarazi dute. Askotan pentsatzen dugu bizikidetzaren lan hau sustatzea alderdi politikoek udalei dagokien zerbait dela. Beraiena bada, baina ez bakarrikan beraien ardura. Horregatikan bizikidetza esaten dugu guztion artean eraikitzen dugula eta une bakoitzean hartzen ditugun erabakiekin eta egiten ditugun hautuekin sortzen dugula bizikidetza berri hori. Honela, herri mailako bizikidetza kontseilua eratzea proposatzen du Baketikek, udalekin elkarlanean arituko litzatekeena. Herri eta udal bakoitzeko kontseilu bat izango litzateke, sentikortasun ezberdinetako 10 bat lagunez osatua. Urtean lan proposamen bat aurkeztea udalari bizikidetzari buruz, egoera eta gai zehatzetan udalari aholku ematea, hala eskatzen baldin bazaio, eta egoki ikusten duenean bere definizioa eta helburuak bete asmoz beste zenbait gogoeta eta ekimenak proposatzea. Herri bakoitzean era desberdina gauzatuko litzateke eta herri bakoitzeko berezitasuna kontutan eduki beharko lituzken proposamena da. Halaber, oinarrizko zenbait jarreren garrantziaz jabetzeko dugun beharra azpimarratu dute. Honela, bizikidetza eta berradiskidetze kultura berria 3 zutabetan egongo litzateke oinarrituta. Elkarrenganako errespetuan, elkarrizketan eta konfiantzan. Behar ditugula espazio partekatuak, desberdin arteko espazio gune partekatuak behar ditugula, bizikidetza kontseiluak hori izan nahi du, pertsonen arteko konfiantza hori berreskuratzeko eta lan hau dela nolabait guztion edo gizarteak ere egin behar duen lan bat. Dagoeneko izan dituzte lehen hartu emanak hainbat udalekin eta proposamena pixkanaka hedatzen eta zabaltzen joatea da orain Baketiken asmoa.